osina, baina partikularen energia V0 baino handiagoa den kasuan. Berriro hementxe daukagu, potentziala osinaren irudia, eta gure helburua izango da Schrödingeren ekuazioa aztertzea, eta tarteka berriro, energia potentziala konstantea izango dugu, baina kasu honetan energia V0 baino handiagoa dugunez, klasikoki badakigu ez dagoela zonalde debekatuta, partikula leku guztietan egon daiteke, potentzia osinen kanpo dagoenean energia zinetikoa txikiago izango da, horren barruan sartzerakoan energia zinetikoa handiagotzen da, eta gero hortik ateratzerakoan berriro txikitu egingo da. Beraz, berriro, zonalde bakoitzean, hementxe 3 zonalde ditugu, 1, 2 eta 3, eta zonalde bakoitzean ditugun uhin funtzioak, nire ustez ja, zuzenean, buruz ere, atera ditzakegu, ez? Hau da, psi bat daukagu, egoera eslatuak direnez, danak izango ditugu esponentzial irudikariak. Beraz, A, eber, I, K, iru X, gehi B, eber, minus I, K, iru X. K2 deituko dugu, ze aurrekoetan energia V0 baino txikioa den kasuan, genituen K1 eta K2 definitu ditugu. Beraz, horrekin ez nahazteko nolabait, ez? Oran, K3 hori, da aurrekoan zegoen K1 antzekoa, baina kasu honetan ez da agertzen V0 kene, bezik eta eken V0 agertzen da. Hau da, erro, bm, eken V0. Zati H bar. Bueno, hori dugu, lehenengo zonaldean, bigarren zonaldean daukagun, beltzan jarri dut, baina berdin dio. C, eber, IK, 2X, gehi D, eber minus IK, 2X. K2, aurrekoan genuenaren berdina dugu, erro, bm, zati H bar. Gogoratzeko jarriko dugu, eta azkenik daukagu 3. zonaldean daukagun funtzioa EKX gehi F eber minus IK iru X. Bueno, orduan, hemetik hause dugula, gure helburua izango da, mugalde baldintzak eta jarraipen baldintzak aztertzea. Hemen, uhin funtzioa ez du esplotatzen, ez du infinitorantzi baten, beraz ez daukagu horren arriskurik. Ze ondorio estatzen du horrek? Hementxe agertzen diren konstante guztiak kontutan hartu behar ditugula, eta ez dagoela bat ere 0 egin behar dana uhin funtzioa esanguragarria izateko. Beraz, danak daukate zentzua. Zer gehiago, lehen esan dugu, aurrekoan esate baterako jarri genuen, bai osinaren barruan, jarri du sinu eta kosinuen kombinazio lineala. Kasu honetan esponentzia irudikariak erabili dut, ze gero ikusiko dugun bezala, gero kalkulatuko dugu honen korronte dentsitatea. Eta korronte dentsitatea zuzenean jarri dezakegu halako uhin lauen kombinazio lineala ditugunean. Beraz, hortik, uhin lauetatik, korronte dentsitatea ateratzea, oso erraza dugu, eta hortik interpretazioa izatea ere nahiko zuzena dugu. Beraz, kasu honetan, egoerak eslotuak ditugunean, nik bintzat nahiago ditut uhin lauen kombinazio linealak jartzea. Interpretazioa errazago egiten zaidalako. Bueno, orduan, gero aplikatuko ditugu mugalde baldintzak, eta jarraitasun baldintzak izango direnak. Eta 4 izango ditugu. Hementxe 6 konstante ditugu, beraz azken finean, danak 2 konstanten funtzioan, beraz uhin funtzioan 2 horiek geratzen zaizkigu libre nolabait. Hori dela eta orduan guk mugatuko gara, 2 horiek mugatuko gara eta 2 horiek edozein batzuk izan arren, guk bat 0 izatea aukeratuko dugu. Eta aurrekoetan egin dugun bezala, suposatuko dugu partikula eskerretik datorrela. Orduan, partikula eskerretik. Partikula eskerretik badator,
orduan horrek esan nahi du F 0 dala. Ze eskerraldean, hirugarren zonaldean, ez dauka zentzurik eskerrerantza dagoen fluxurik egotea, eskerrerantza doan ekarpenik egotea. Hau da, eskerretik badator, eskerretik eskuinerantz badoa, orduan hemen reboteak egon daitezke, eta hirugarren zonaldera heltzerakoan, orduan eskumerantzako korronte dentsitatea egotea bakarrik dugu zentzuzkoa. Eta ez aldrebez, hemen ez dago ezer errebotatzeko, bai? Orduan, hori dela eta orduan bat 0 geratzen dugu, orduan nolabait uin funtzioak duen simetria apurtzen ari gara, hori importantea da, eskerretik datorrela inposatzerakoan, naiz eta V hori simetriko izan, ja gure uin funtzioak ez dira simetrikoak edo antisimetrikoak izango, guk simetria hori apurtu egin dugulako. Eta hori dela eta F hause 0 egiten badugu, guk ezin dugu esan uin funtzioa simetrikoa izan aldenik. Ikusten duzuenez, eskerran daukagun ekarpena eta eskubian dugun ekarpena oso diferenteak direlako. Bai? Orduan, simetrikoak eta antisimetrikoak direnako are horiek, inposatzeko F hori 0 indiferentia izan beharko litzateke. Baina gero, interpretazioa errasteko eta hortik ondorioak ateratzeko eta transmisio koefizienteaiak kalkulatzeko, nahiago dugu asimetrikoa den egoera hori partikula eskerretik eskuinerantz doala suposatzea. Vale? Bueno, hori alde batetik. Eta gero, jarraituko dugu gure mugalde baldintzekin. Ohikoak diren mugalde baldintzekin. Ea ba. Mugalde baldintzak edo, kasu honetan, jarraipen baldintzak, ezta? Jarraitasunetik aplikatzen diren baldintzak, ez? Betikoak direnak. Hau da, minus A biren puntua, psi ba eta psi bi berdinak izan behar dira, eta horrek inposatzen du hau izatea, bakarrik egin behar duguna da ordezkatu X minus A biren ordez. C eber minus IK bi A biren gehi eber IK bi A biren. Hau dugu lehena. Goazen bigarren honetara. Bigarren honetan, A biren puntuan, beltzan jartzen dugu, agian hobeto ikusteko A biren puntuan psi bi eta psi hiru berdinak izan behar dira. Eta ordezkatzen badugu psi bi eta psi hiruan, daukagun erlazioa ondorengoa da. Eber minus IK bi A biren da berdin eber IK hiru A biren. Azkenik, gauza bera, baina deribatuekin. Eta lehenengo minus A biren puntuan, eta gero joango gara beste puntura. Horretarako, kontuan izan, deribatuak egin behar ditugula, eta ikak agertzen zaizkigula deribatu horiek egiterakoan. A eber minus IK hiru A biren minus B eber IK hiru A biren da berdin IK bi C eber minus IK bi A biren minus D eber IK bi A biren. Eta laugarren baldintza, psi bi derivatua A biren puntuan eta psi hiruren derivatua A biren puntuan berdinak izan behar direla, eta hortik eta deribatu horietatik IK horiek ateratzen zaizkigu kanpora, IK bi bakari da ordezkatzea.
uin funtzioetan zuzenean ordezkatzea. Eber IK3 abiren. Bueno, ja baditugu beraz, lau erlazio, bost ez ezagun A, B, C, D eta E, beraz, danak, konstante guztiak, jarritzakegu baten funtzioan. Eta egingo duguna, karo, metik, sistema hau garatzea, ez da gauza lau ekuazio ditugula, ez da ditugulako, ez da horren erraza, loko sistemak, esaten dugunez, matematikarekin edo olakoekin, batez ere gauzak zailtzen direnean, sistematikoki egin genezakeen. Beraz, ez da horren alde horretatik, ez da horren problema, hori bai, eskuz egitea zenbait eta sistema handiago izan, batzaiagoa. Zer egingo dugu, danak jarriko dugu, haren funtzioan jarriko ditugu. Eta hori da, hauen koefizienteen adierazpenak emango dizkizut, hori interesantea dugu, gero batez ere, kalkulatzeko interesanteak izan ditezken transmisio koefizienteak, edo islapen koefizienteak, eta hortik ondorioak ateratzeko. Lehenengo eta behin definituko dugu hementxe satitzailea izango dugun zeta hori bezala, definituko dugu ze guztietan berdina dugulako, eta hori dugu K2 karratu, gehi K3 karratu, sinu K2A, gehi bi K2, K3, kosinu K2A. Bueno, zeta hau izan da, orduan, atera dezakegu danak, haren funtzioan, adibidez. B dugu, K3 karratu minus K2 karratu, sinu K2A, eber minus IK3A, A, zati zeta. Non zeta, hau guztia den, bale? Hau da B. Era berean, atera dezakegu C. Eta C da, C dugu, I, K3, K2 gehi K3, eber minus I, K2 abiren, A, zati Z. Hori dugu C. Gero D, dugu I, K3, K2 minus K3, eber I, K2 abiren, berriro A, zati C. Eta azkenik, edugu bi aldiz K2, K3, I, eber minus I, K3 abiren, bider A, zati Z. Barkatu, akabiren ez, A, K, B. Bueno, eta ja hauek izan da, orduan interesantea da hauek gordetzea, ze gero hauek erabiliko ditugu, transmisio koefizienteak eta islapen koefizienteak ateratzeko. Beraz, printzipioz, honekin, badaukagu zein den uin funtzioa. Uin funtzio horren irudia egitea, ez da horren erraza, zeren eta kasu honetan daukagun uin funtzio irudikaria dugulako. Uin funtzioa ez da erreala izan, ezin daiteke erreala izan, ze simetria hori apurtu dugulako, ez? Adibidez, hemen ikusten duzue, eskarraldean, uin funtzioa zuzenean irudikaria izan daiteke soilik, bai? Eta beraz, uin funtzioen irudia egitea ez da horren esanguragarria. Ze alde batetik egin beharko genuken zati errealaren irudia, gero bestaletik zati irudikaren irudia, beraz, galtzen da nolabait informazioa. Eta biek daukaten esangura, ez? Zati erreala eta zati irudikaria. Eta niri, bi horiek separatuak agertzea ez zait horren adierazgarria egiten, ez?